Hau izan da nire lehenengo ikasurtea, 2020-2021 artekoa. Eta, bon, Moskuko irakurla izan arren ez dut bertatik lan egin, baizik eta Euskal Herritik, pandemia dela eta. Ordan urtea eman dut, hemendik online ematen Euskara eta Euskal Kultura eskolak, eta bueno, erronka izan da, ez, modalitate horretan lan egitea. Baina bueno, polita ere, asko ikasi dut, eta ikasleek ere zerbait ikasiko ez dutela espero dut. Eta bueno, ba, esperantza ia datorren ikasurtean joateko aukera izatea, eta ikasleak aurrez aurre ezagutu ahal izatea.